Joko bat bezala, jolas bat bezala hasi zena, ba orain ja niretzat behintzat iaia beharrezkoa bihurtu den zerbait da, osea orain ez duke imaginatuko altxatu ez ba zen existitzen. 12 urterekin izan zidan ibai ba kaleko herrian jotzeko eta horaz eginen, bueno, lehenengo urtea izan zen, osea izenik gabe, ba gustatzen zitzaigulako eta azkenean ba izenarekin eta videokliparekin eta goria ba talde bat garaia eta ni basua jotzen dut eta ba hasi nintzen hemen taldean sartu nintzenean ibai hasieran pixkat horrela erakutsi zidan eta gero ba joan nintzen pixkat klaseetara eta orain arte. Gehienetan deitzen digute leku batetik eta gu esaten dugu ba baldintza batzuk. Gero baita transportea, ba, Iker dauka furgoneta bat eta hor sartzen dugu dena. Eta bagoaz, ba, herrietara. Gainera, sortea daukagu gure gurasoei ba, musika asko gustatzen zaiela. Eta ba, beti gustora goten dira hori ikusten. Eta nik uste dut etorri direla joditugun guztietara. Ba, gehien bat de klase eta hartzainak izanen dira. Referentzia handiena. Hasi ginen rockarekin eta esan digute askotan, jode, ba, sartu tromboiren bat edo eta jode, gure sello identidad edo hereda hiru garela eta oso gutxi garela eta hiru izanik uste dut ongi jotzen dugula, ez da. Zer trompetarekin eta guzti, ba, asko kostatzen zuen eta hori ba, hiru eta jazta. Osa, bakarka jartzen diguze eta ez gara ezer, baina taldean, pues, konektatzen dugu edo. Gure letrak direnak, batzuk direlako euskaratuak, gure letrak direnak, ba gehien bat, pixkat kritika gaiak dira edo zerbait reivindikatzeko edo zerbait aldarrikatzeko. Letra bat edo musika bat hasi egiten gara, egiten dugu musika lehenengo eta gero bai deiak bilatzen ditugu letra bat ateratzeko. Osa, Nafarroan badaudela taldeak euskaraz egite dutena, baina hain gazteak eta dena, osa, dena edo gehiena euskaraz egitea. Osa, jende asko ez du euskaraz hitz egite eta gu, ba, aldarrikatu nahi dugu euskara. Duela da, bi aste egon ginen Tafaian jotzen, eta joean jotzea eta de repente jende guztiak abestea, gure abestiak abestea, ba hori guretzat ere asko da. Gero nik uste dut gor garrantzi handia izan duela ba, Bizkaian eta Gipuzkoan zeren gero ere bai Durangon saltzen ditu diskoak eta bat eta nik uste dut gor asko egin duela. Ba, musika dakitenak edo musika gustoko dutenak ba, jo, taldeak sortzea eta lagunekin elkartzeaz abestiak egiteko eta horrela. Eta oso, osea, gu hasi ginen moduan, talde asko hasi direla, eta hori, jendea altxatzea edo musikaren bidez ere gauzak aldarrikatzeko. Ensaiatzen hasi eta hilabete bat pasatara lehenengo kontzertua. Agian bi hilabete eta aurrengoa, eta izan da pixkat oso azkar. Ba, gero ere bai, esan digute, 7 edo 6 urte baru, ba, oso urrun iritziko garela edo hori, baina guk beti, ja esan dugu buruarekin pentsatu behar dugula, eta ez pentsatu nora iritzko garen eta momentuan ba, ondo pasatzea eta abestiak asmatzea eta abestiak egitea. Eta ondo pasatzea. Hori, ondo pasatzea hori da klabea edo. Musika zainetan!